Lehenengo fase honetan, esplorazio fasean, murgiltze prozesu bat egin dugu. Berez, 8 egun egon gara uzkartzen, goizez, arratsaldez, gauez. Prozesu honetarako Maili Fuente etorri da laguntza gisa, artista da, eta nolabait taldearekin ere murgilketa egin du. Eta gauza interesgarri asko atera dira, hasieratik gure proposamena izan zen jendeari aukera ematea beraien bizitzako eguneroko ekintzak edo eskurtsioak beraiekin egitea, ez? Orduan, berez beraiengandik ateratako ideiak dira. Informazio hori kontutan harturik, dinamika batzuk prestatu genituen, beraiek ere gure munduan nolabait sartzeko, eta gorputzaren bitartez eta zentzumenen bitartez, nolabait oroimenera abiatzeko uneak planteatu genituen. Eta guzti hori hartuta, collage bat egin genuen Elizako batean, kolaboratiboan, non bai argazkiak, bai testuak eta objektuak jartzen genituen, eta hortik berez aterako daia gure kreazio kolektiboa.